Aurten, badaude aldaketa bi oso garrantzitsuak direnak gehien bat, azkeneko urtetan eman ditugu pausu batzuek, ahalik eta mendibidek gehien erabiltzeko eta karretera gutxien erabiltzeko. Hortaz, bi aukera egongo dira. Betikoa, Amezketatik Tolosara karreteraz, edo Amezketara jetxi aurretik, minak baino lehenago, Balerdi mendiari buelta emanez, Zarateko koiadutik barrena, Ainiko mendietatik barrena, Tolosaraino mendiz etortzeko aukera. Zarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean noizbait gina den gu ernai. Eta horrela ibiltzen gera, sortuz da sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe lana eginez goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude, gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia, burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu, hortan jokatuz bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu saldatzea, naturarekin bat izanetan, harremanetan sartzea. Eta indarra ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, ezaren gutaz baietza sortuz, ukazioa legetzat hartuz, beti aurrera joatea. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutu saldatzea, naturarekin bat izanetan, harremanetan sartzea. Sortu ginen borberetik, sortuko dira besteak, burruka hontan irauten duten, zuhaitz arraska gazteak. Sortu ginen borberetik, sortuko dira besteak, burruka hontan irauten duten, zuhaitz arraska gazteak. Sortu ginen borberetik, sortuko dira besteak, burruka hontan irauten duten, zuhaitz arraska gazteak. Sortu ginen burruka hontan irauten duten, sortu ginen sortuko dira besteak, burruka hontan irauten duten, zuhaitz arraska gazteak. sortu ginen borberetik, sortuko dira besteak, burruka hontan irauten duten. Bigarren aukera hau, mendiz etortzeko hau, 3 kilometro gehiago dira eta kalkulatzen dugu ordu bat inguru gehiago izango dela. 3 kilometro gutxi ematen du eta ordu bat ja ez da gutxi, baina 3 kilometro, 79 kilometro egin eta gero, edo ordu bat 14 ordu egin eta gero, bai, izan daiteke. Hortaz, ibilbidea oso politia da, ibilbide berria oso politia da, baina gogortasunen aldetik ere exigitzen du. 3 kilometro, baina askoz gehiago.
Hortaz, gonbidatzen dugu jendeak hori egitea, baina benetan pentsatu behar du, gogortasun aldetik ere, prestatuta egon behar duela, ordu extra hori egiteko.